Arratsaldeon, bizi dugun egoera dela eta, ba, gaur bideotxo hau zuentzako hemendik nire etxeko egongela ontatik. Azken aldian, ba, komunikabide diferentetan, COVID-19-aren inguruko albisteak bertzerik ez ditugu aditzen, eta ba, tamalez munduan ba, ditugun hainbat ba, desgrazia eta injustizia desagertu direla dirudi. Ez ditzagun antzi, beraien herrialdeetatik, ba, han sufritzen duten egoera tamalgarri eta jasan ezin hortatik, ba, IES-ean eskapo ditugun milaka eta milaka pertsona hoiek. Kanta hau, derrigorrezko utopia bana, edu zelaietan hitzekin, zuentzako. Saiestu zezan gorputza Osta, osta egin Izan diogu iskin Milaguruko gerraren Milaguruko gerraren Milaguruko gerraren Biztitzaren gerrari Kilometro honi Ibili ditugu biharko eguna Urrunago gerta dadi Atzoko horroretik Igatu zaizkigu Oinetakoak eguzki galdatan Arima geixeak barra heldu Arima geixeak barra heldu Eta barra hildu atergabeko erauntxietan Derrigorrezko utopia bara Dara magu Sakela urratuetan oh, oh, oh. Ezin betzean gauzatu Amaituko bat da Guztiz aldre bestu da mundua Zentzuz ustu
Pixu bat eta zaindu.